Iñigo Urkullu lehendakaria, Emiliano López Achurrarekin bildu da, Petronorren presidente izendatu zutenetik bigarren erakunde batzarrean. Lehendakaritzan izandako topaketan findegia zein finketa jardueraren, Petronorren etorkizuneko proiektuen eta orokorrean baina bereziki Euskadiko energia sektorearen egungo egoerari buruz mintzatu dira. Lehendakaria eta López Achurra, Andreu Puñet Petronorren kontseilari delegatuarekin, Arantxa Tapia ekonomiaren garapen eta lehiakortasun sailburuarekin, eta Ricardo Gatzagaetxebarria, Ogasun eta Finantza sailburuarekin izan dira batzarrean.